umetan autobus magikoa ikusi eta marrazki bizidunetan amesten genuenok, korrikaren ibilbidea furgoneta magiko batek egiten zuela pentsatzera igaro ginen geroxiago. Ez zitzaigun burutik pasa ere egin, furgoneta bakarra beharrean bat baino gehiago ibiltzitezkela Euskal Herri osoan zehar elkarri erreleboka. Ez eta gidari eta laguntzaile bolondresek, lanetik hiru asteko oporregunak har zitzaketenik ere, 14 orduko txanda amaigabeak burutzeko. Zer gertatzen zen motorrak matxuraren bat izan edo gurpilen bat zulatu eta bide ertzean geratu behar izanez gero? Duela bi urte, 20. korrikan, honi guztiari bueltaka ari nintzela, norbaitek begiak liskatu zidan furgonetaren barrukaldetik. Eskapistak, euripean ilusionistak, bidera tera gara.